bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez da ibili munduz mundu buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez. Galdetuko baliguten orden padeziganda, lehenbiziko emakume euskaltzaina izan da. Usue ikastolari zen hori eman da, 60 urte joan da eztanda. Sugar Mikel Atxmari, nonaiz nona tarrabi, nola ultza makargari emari. Geroaren eiztari, hainbertze belaunaldi, mingainaren buruzagi jostari. Bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez da ibili munduz mundu buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez. Buruz, bihotzez! Oinez! Euskaraz bizi nahi dugu! Buruz, bihotzez! Oinez! Munduz mundu euskara! Jiri! Nafarroan iribildu begiratu kezkaba, Jazoa geroratzea da gure bihozkada. kantu kontu boiua metze euskara edo ez dara, aukeratzerik ez da babestara. Sugar Mikel Asmari, nonaiz nona tarrabi, nola ultza makargari emari. Geroaren eiztari, hainbertze belaunaldi, mingainaren buruzagi jostari. Maitasun kate protesta garrasi, bihotzak pentsatzen nahi du ikasi. Loratu bardea, loratu irati, buruak hizkuntza lastatzen daki. Munduz mundu ibili oinez egan, zure euskalkiak nahi duen eran. 25 urte ditu mendeak, euskara bizi segi du jendeak. Atarrabian, zure agian, oinak buruan da ibili munduan. Bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez da ibili munduz mundu buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez da ibili munduz mundu buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez da ibili munduz mundu buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, bihotzez, oinez. Hemen jarri, bale? Hola, bien. Ze trampa dizu badio, Beti ona begiratzen, bai? Hemen begira denbora guztia. Pentsa hor dagoela jende guztia. Oso txikia, guztiak mantendu hor begirala. Bai? Bai. Eski, arazi zait begiratzea hor. Venga. Oso ongi. Berriz egingo dugu. Vale, beste bat. Txoin. Beste bat egingo dugu. Oso ongi, Egingo dugu beste bat. Esango dira zu nola
hasiko naiz. Bai. Bai. Bukatua dago. Hori da.